den otsailaren baterako deitu dute topaketa Bilbon, eta zita honetaz zein dosierra beraletzeko gurekin daude, Amaia Adrieu eta Aiora Epelde. Egunon? Egunon. Bueno, txostena hartu eta lehenbiziko puntua da. 2024 urtea violentzia areagotu den urtea, egiaztapen hau egiteko indarkeria matxista, lurraldea, zein gerrak eta gatazkak aztertu dituzue. Jakin nahi dugu, Euskal Herriak bizi duen trantsizio feministan esparru hauek ze puntutan, ze garapen puntutan kokatuko zen dituzketen? Bueno, ze garapen puntuan? Pues garapen altuan. Zan nahi dugu Euskal Herrian ere detektatzen ari garela, indarkeria era esplizituan behin baita ere maila simbolikoan areagotu egin direla, eta hain zuzen horregatik hartu genuen, maiatzaldean hasi ginen lantaldeak osatzen, eta orduan konjunturaren inguruan azterketa egiterakoan hasi ginen jasotzen albisteak, komunikabidetatik, batez ere Berria eta Argia eta Gara eta erabiltzen ditugu, gertuko komunikabideak, eta orduan ja hasi ginen ikusten indarkeriari buruzko, indarkeria matxistari buruzko albisteak, urtarriletik horrera bitartea jasotako 121 inguru albistetatik zirela 74. Eta orduan esaten genuen, hemen badago presentzia handia indarkeria matxistaren albiste dagokienez, eta orduan naiz eta aurrek urtean ere 2023ko txostenean tratatu, esan genuen aurten ere ezin dugu kanpoan utzi. Beraz, indarkeria matxista zen gai bat, eta gero gerrak evidentea ikusi dugulako albistetan, mundu mailan irekita dauden gerrak, eta batez ere unkitu gaitu Palestinaren genozidioa, horrek bereziki nik uste dut mugitu gaitula, eta gero bestetik ere lurraldeari dagokionez ikusten genitun 2024an izugarri handitu direla megaproiektuak egiteko eskaera horiek, instituzio guztien aurrian aurkeztu dira, aldundietan, Jaurlaritzaren aurrian, eta esaten genuen, megaproiektuak ditugu, energiaren kudeak eta ustez ekologikorako bidean, irten bide bakar bezala, eta zalantzan jartzen genuen ere, hori ez da erabakitzen ari oso demokratikoki, ez da? Orduan, hor bageneukan beste foku bat. Eta gero eskuin muturrari dagokionez, ez bakarrik nazioarte mailan lortu dutelako presentzia hauteskunde kanpainetan, bai Europan eta bai Abiaialan edo baita ere Estatu Batuetan. Gurean ere badago presentzia hori, eta uste dugu ere Euskal Herrian badagola, baina batez ere hauteskundetatik haratago kezkatuta gaude, sare sozialen bidez, manosfera deitzen den espazio horrekin oso kezkatuta gaude. Eta hori onartu behar dugu, Euskal Herrian ere badaukagula. Beraz, indarkeria Euskal Herrian ere badaukagu, eta Euskal Herritik ere hasten da indarkeria, adibidez, gerren inguruko baliabideen ekoizpenarekin lotuta ditugulako guk ere hemengo enpresak eta, ezta? Orduan, hori ikusita esaten genuen, hemen hori da lotura. Albiste horien guztien artean, lotura da areagotzen ari dela indarkeria era esplizituan, bai gastu militarrari dagokionez eta baita ere militarismoaren kontzeptu horren normalizazioari dagokionez, eta helduko diogu konjuntura analiziari ikuspuntu hortatik, ez da. Eta horrela ibiliara maiatzetik abendur arte. Horrein zuzen ere, indarkeria matxistari dagokionez, honen aurkako borroka geroz eta instituzionalizatu dagoela nabarmendu duzue,
baita ere mugimendu feministaren erreakzioa ere nabarmentzen da. Bi elementu hauek nola doaz, paraleloki, uztartuak, elkar laguntzen dira, nola ikusten duzu? Nik ez nuke esango etengabe uniformea den edo modu bakar batean gauzatzen den zerbait denik. Momentu batzuetan badirudi bat egin dezaketela, ez? Ibilbide instituzionalak eta mugimendu feministak edo sozialek garatzen dutena, gero eta gertuago egote izango litzateke helburua, baino matiz asko daude, ez? Ulerkeratik eta aurre egiteko manerei dagokienean. Bide bat dago egiteke, hori nabarmena da. Hor ere, nabarmendu duzue, eta seinalatu eta aztertu behar direla ohiko indarkeria espazioak. Atzoko datua da gainera ere, Nafarroan sexu indarkeria salatu dutenetik 99%ak erasotzailea ezagutzen duela. Sare sozialetan ere indar hartu dute eraso matxistak salatzen dituzten kontu ezberdinak. Esango zenukete salaketza gauzatzeko molde hau indartu dela eta gaur egun ere interpelazioa geroz eta zuzenagoa ere badela? Bai, niri hor pertsonalki matizak ere agertzen zaizkite. Egia da, salatzeko moduak zabaltzen ari direla eta horrek nolabaiteko behar bat erakusten duela, ez? Esan nahi dut, nik uste du mugimendu feministatik urte asko daramazkigula aldarrikatzen indarkeria matxista gorpuzten duten, ez? Eta egunerokotasunean pairatzen ditugun indarkeria matxista espresio kasi gehienak ezagutzen ditugun eta inguruan ditugun gizonek eragiten dizkigutenak direla. Gehiegitan jartzen dela arreta indarkeria matxista bezala dimentsionatu ezakegun horren akuspidean ematen diren erasoekiko, baina oso naturalizatua dugula egunerokotasunean pairatzen dugun, ez? Eta sutiltzat edo oso oinarrizkotzat jotzen diren eraso guzti horiek, ez? Claro, urte asko daramazkigu lanean, maigaineratu nahian indarkeriaren atzean dauden espresio guzti horiek, ez? Ze forma hartzen duten, egia da bide instituzionalei arreta jartzen baldin badiegu ere, bide instituzionaletara, ez, edo judizialetara heltzen direla akuspidean kokatzen ditugun indarkeria bortitze guzti horiek heltzen direnean, ez, eta tratatzen diren moduan tratatuta, desegoki tratatzen direne horretan, eta orduan nolabait ere lortu dugula edo lortzen ari garela, sufritzen dugun hori plazaratzeko beharra eta hotsa hartze espazio hori, ez? Eta uste dut espazio hori hartu dutela sare sozialek adibidez. Sare sozialen bidez ateratzen ari diren salaketa askok, ez? Egunerokotasunean pairatzen ditugun eta oso oinarrizkoak diren violentzia edo indarkeria edo eraso mota horiekin zerikusia dute. Eta nik uste dut hori garaipen moduko bat badela, ez? Nolabait ere aldarrikatzen ari ginen guzti horren konstatazio bat badelako. Orain, uste dut horrek guzti horri aurre egiteko estrategia eta maneretan pentsatzea eta gorpuztea ere eskatzen duela, ez? Eta uste dut hor daukagula orain jendarte mailako erronka, ez? Ze askotan pentsatzen da guzti sare sozialen edo salaketa horiek publiko egiteko egiteaz, bai, egin ondoren, nolabait ere mugimendu feministari dagokiola orain horri erantzun bat ematea edo horrekiko konpromiso bat hartzea, ez? Eta nik uste dut guzti horrek erakusten diguna dela jendarteak, eragileak, unitate ezberdinak daukagula izugarrizko erantzunkizuna, ez? Marrazten den errealitate horri aurre egiteko eta gainditzeko bideak
topatzeko ardura hartzeko. Hor baita ere, bestelako lanaren, txostenaren beste ardatzetako bat ere badira berdintasun politika publikoak, hauek 1978, 2023 urteen artean aztertu dira. Jakin dugu, azterketa honen baitan zeintzuk diren nabarmentzen diren gakoak ere? Nabarmentzen direnak, labur biltzearen pixka bat, Euskal Herrian oso egoera desberdinak ditugu, 3 administrazio eremuetan banatuta gaudelako. Eta orduan ikusi ditugu kriston desberdintasunak berdintasun politiken garapen mailari dagokionez. Adibidez, Erkidego Autonomoan kokatu dezakegu igual Gipuzkoa lurralde garatuago bezala, gero Bizkaia, azkena Araba, baina gero alderatzen badugu egoera Nafarroarekin eta iparraldearekin, garapen ere desberdinak egon dira, eta muturrak kokatzearen, Gipuzkoa izango litzake erreferente interesgarri bat, eta oraindik garapen gutxien daukan espazio administratiboa da Ipar Euskal Herria. Hori argi dago. Eta orduan, berdintasun politiken inguruan batez ere genitun, hasieran 3 kezka, baina gero zentratu gara bitan. Alde batetik berdintasun politiken estrategia duala deitzen den hori, nila talde horretan ikasi dut asko, adibidez. Eta orduan estrategia duala esaten denean, alde batetik planteatzen da zeharkakotasuna, alegia, kudeaketa politikorako esparru guztietan, feminismotik edo berdintasun politiketatik eragiteko kontzeptu bezala erabiltzen da, eta bestetik politika espezifikoak, ezta? Berdintasun politika espezifikoa garatzen dituna. Eta gero, heldu nahi genion ere, berdintasun politiketarako martxan jartzen diren egituren egoerari. Goazen begiratzea, Euskal Herrian zenolako mapa daukagun, berdintasun egiturei dagokien alegia. Ze udaletan ze baliabideak dauden, edo kuadriletan, edo lurralde mailan oroar, gustatuko litzaiguke jakitea zenolako egiturak ditugun, gero ikusi ahal izateko adibidez ze koordinazio bide planteatu daitezkeen egitura hoien artean. Ezinezkoa izan zaigu. Ezin izan ditugu lortu, benetan, Euskal Herriko berdintasun politiken mapa hori edo egituren mapa hori egin ahal izateko nahiko daturik. Oso datu gutxi lortu dugu, eta orduan beraz hor gelditzen da, martxan jartzen ditugunean gaiak ez dira hortzen. Berdintasun politiken auziarekin seguro jarraituko dugula. Adibidez, hori daukagu egituren asuntoa. Eta gero, heldu nahi genion beste gai bati, guretzat ere eta mugimendu feministaren barnean ere kezkak sortu ditulako eta posizio desberdinak. Nolako interlokuzioa zer gertatzen da feminismoaren paperarekin instituzio publikoen aurrean, ezta? Eta orduan, hausnarketa horri ere heldu diogu. Behintzat agerian usteko, hemen daukagu auzi bat, eta pentsatu behar dugu, zer egiten ari garen mugimendu feministatik, berdintasun politika publikoen arloan. Noraino mesfidati jarraitzen dugun izaten 80. hamarkadan bezala, edo egiten ari gara orain beste irakorketa bat mugimendu feministatik eta noraino diren baliagarria guretzat instituzioetatik planteatzen diren berdintasun politika horiek.
noraino dira eraginkorrak emakumeen bizi baldintzak eta lan baldintzak hobetze aldera, bueno, pues, hoiek izan dira batez ere kontuan izan ditugun aspektuak. Eta horregian, nabarmentzen den azalpeno guzti horiek ere irudikatzen dituen figura ere bada berdintasun teknikaria, ezberdina ere zer nolako lurraldearen arabera, eta honen arlo honetan ere rol hau aztertu beharra dagoela aipatzen duzue. Zeintzuk dira zentzu honetan topatzen dituzue beharrak ere? Beharra, bueno, nik esango nuke prekarioan bizi direla. Nik ezagutu dut panorama hori orain, sartu nahi zenean lantalde horretan, batez ere ikasle modun. Eta ikusi dudana da, alde batetik, lan pilo edo funtzio pilo esartzen zaizkiela, figura hori, berdintasun teknikari, zuk begiratzen duzunean berdintasun teknikari batek, bete behar ditun funtzioak, esaten duzu, bueno, nola da posible, zinezkoa da. Eta orduan, nik ikusi dudana da, ezin dutela iritsi, esartzen zaizkien hori, beharroi guztiak betetzera, eta jendea falta dela. Eta adibide bezala, bitu. Ni oain Hondarribin bizi naiz. Eta orduan Hondarribin saiatzen ari gara berdintasun maila eratzen. Bueno, orduan oraindik ezin izan dugu, udalak ezin izan du, naiz eta borondate politikoa egon, bueno, ezin izan du lortu berdintasun teknikari bat prozesu horretan guri laguntzeko. Momentuz berdintasun dinamizatzaile batekin gabiltza, baina orduan, maila lokalean, igual badaude leku batzuk, nun berdintasun teknikari bakarra dagoen, edo dinamizatzaile bat. Bueno, Araba da, basamortu bat, adibidez. Baina begiratzen duzu beste toki batzuetan, adibidez, Hernanin. Hernanin okerrezan nago, ez dakizen badiren, nik uste direla 6, edo, ez dakit. Eta zatu duzu, horrek esan nahi du borondate politikoa eta aurrekontua atzian dauenean, gauzak egin daitezkela. Eta dakate kriston egitura martxan jarrita Hernanin. Eta beste leku batzuetan, zin lortu ez da teknikari bat, ez da. Klabea dela esan duzun hori, ez? Borondate politikoa. Kontua da, benetan zer egin nahi dan, ez? Papel bat bete eta berdintasun politikei erantzuten diegula esan, edo benetan eraldatzaileak diren urratsak eta politikak garatu. Eta orduan, bigarren horretarako borondatea dagoen lekuetan nabarmena da, eskaintzen zaionean eta baliabideak ematen zaizkionean urratsak emateko modu indartsuak daudela, eta ez dagoenean ezinezkoa dela hasieratik ito egiten delako bidea, ez? Hor, beste lanaren beste oinarritako bat ere bada, osasun mentala. Hor gustatu zait, zehaztuta dagoen moduan, gaixotu dugun mundu baten sintoma gara. Bai. Azaltzerik hau? Bai, bueno, lantalde honen garapena ere esango nuke parte hartu dugun guztiontzako izugarrizko ikaspena izan dela, ez? Osasun mentala, bueno, badaude gai batzuk Euskal Herrian asko partekatu izan ditugunak, eta nolabait ere orube komun bat osatua daukaguna, ez? Eta osasun mentala ez da horietako bat, beraz, bakoitza gerturatu ginen lantalde horretara, bere pedradarekin edo, ez? Deitzen izan, hori zaion egoera horretatik. Eta geure artean partekatzen hasi ginenean, sortu zitzaigun galdera potoloetako bat hau izan zen. Nondik afrontatu nahi dugu, ez? Ze munduari begiratzen genio eta esaten mundua oso gaizki dau. Eta, baina mundua zeatik dago gaizki, ez? Eta askotan ikusten genuen sistemari botatzen hoi diogula errua, ez? Eta zeia, baina sistema hori zeinek egiten du, edo zeinek elikatzen du, zeinek erreproduzitzen du, hori
geu gara. Eta horren zen, gero, eske mundua ez dago gaizki edo zergatik. Mundua guk okertu dugu, ez? Guk gaixotu dugu, eta beraz gu gaixotu baldin badugu gure gaixotasuna horren sintoma da, bai? Hortik. Eta hori verbalizatu genuenean, ez? Klaro, eske ez da mundua gai. Hori, mundua gaixo dago, ez? Guk gaixotu dugu, eta gu gara horren sintoma nagusi, ez? Verbalizatu genuen esan genuen, eta hori izango da gure titularra. Orduan, gustatu zaigu, ez? Titularrak arreta hori jaso izana, bai. Zalantzarik gabe arreta deitzen den esaldia da. Beraz, aipatu ditugu lanaren dosierraren oinarri ezberdinak, hauek aletuko dituzue otsailak batean Bilbon. Beraz, jakin dugu nolako topaketa izango den, dinamika zein izango den, eta baten batek parte hartu nahi badue zer egin behar den. Bai, talaia feminista unea deitzen diogun honetan, gu saiatzen gara batetik landu dugun eduki hori jendearen gana gerturatzea, bai? Beraz, mahai inguru bi prestatu ditugu. Lehenengoa koiuntura analizia jorratzeko pixka bat, hori izango da 10etan, puntual. Eta gero ja bigarren mahai ingurua bi ardatz horiek edo gai nagusiak jorratzeko. Berdintasun politikak eta buru osasuna. Eta gero ja lantaldetara jungo gea, feminismoan oso trebea gara lantaldeak osatzen eta bilkura guztietan osatzen ditugu lantaldeak. Eta gero lantalde horietan adostutako ideiak edo partekatuko dira plenarioan, da gero lantaldeek planteatutako ideia horiek guztiak jasoko ditugu beste dokumentu orokor batean egin dugun dosierrari gehitzeko. Hori izango da azken, aktak jasoko ditugu lantalde guztietatik, eta gero azken nolabait azken irakurketa bezala, eta interpelazioa, eta hori da. Hori ingo du guztian bai, ze talaia feminista uneak ez, nolabait ekarpena jasotzeko borondate hori ere badauka. Eta nik uste hori dela interesatzen zaiguna, ez, egia da batzuk oso murgilduta ibili garela azken hilabete hauetan, ez? Bakoitza bere lantaldean edo ardatzean, eta hau dela momentua, ez? Partekatu eta horrek beste ongan mugitzen duen hori ere jasotzeko, ez? Adosteko eta osatu dugun dosier hori edo, bai, osatzen jarraitzeko, ze gure dosierrak biziak dira, esan etorre, ez? Guk ekarpen bate egin nahi dugu, baina ekarpen horiek irekiak eta hori biziak dira, oso kostiente garelako, ez garela ezer iztera edo eiltzen, ez? Beraz, zentzu horretan animatu nahiko genituzke, ez? Etortzera, izen ematea badoa, baina oraindik bada lekuren bat, eta uste dut oso interesgarria izango dela, eta gero eta gehiago izan, hobe. Eskertzen dizuegu, Amaia Andrieu eta Aiora Epelde, gaurko honetan talaia feministako hausnarketak, hemen gurean plazaratzeagatikan, nahi duzuten arte? Mila esker zuei, tarteagatik, bai. Herri inauteriak, iragana, ate joka.